Begiratzazue, ariketa berezi honetan zer daukagu. Hemen, deskodetzaile bat eta multiplexore bat, elkarrekin hor konektatuta nola bait, sarrera batzukin, hemen irtera hau, beraien arteko irterak eta sarrera konektatuta, hauek lurrera, eta eskatzen digute ikustea, aztertzea, zirkuito honek zer egiten duen. Ja, zirkuito bezala, baditu hemen, hiru sarrera, A, B eta C, eta irtera bakarra. Hemen ikusten dituzuen bolotxo txiki horiek ez dira not, horiek dira bakarrik konexioak. Horrekin hasten zarete, beraz, bolotxo hiri kasurik ez. Hau hiri bai, irterako hau hiri bai, hauek aktibatzen da, deskodetzaile hau, aktibatzen da, BCD deskodetzailea dela, aktibatzen da, maila bajuan. Eta egia taula ateratzea, eta zirkuito hori egitea, sinplago multiplexore batekin eskatzen dute. Gauza berria, egoera nahiko bitxia, deskodetzailea egiten berea, aktibatzen zeroan irtera bat hemen dagoen kombinazioen arabera, eta honek egiten berea, bere kontrolen sarreren arabera, sarrera hortan dagoen informazioa, hemen ipintzen. Orduan zer egin dezakegu hau aztertzeko? Sarrera, hiru sarrera direnez, hiru aldagai direnez, kombinazio asko ez dira, 8. Orduan pentsatu dezakegu banan-banan, kombinazio banan-banan ikusten zer egiten duen zirkuituak eta agia taula betetzea. Vale. Gero, beste modu batera egingo dut, gul erabiliz, eta bakoitzaren bere funtzioa erabiliz, emaitza berdinera ilegatzeko, modu eleganteago bat, baina nik uste dute bakarrik hiru aldagaiekin nahikoa dela, kasi simpleago ikusiko duzela, gelditzen dela, kombinazio guztiek aztertzea hemen. Orduan, esan bezala, zirkuito honek zer egiten duen aztertzeko, presoia taula ipini dezagun. A, B eta C. Hiru sarrerako aldagaiak, A, B eta C, eta irtera F daukagu. F hau, bolotxo horri kasurik ez egin. Orduan, kombinazio guztia jarriko ditut, egia taula guztietan bezala. 0, bat, 0, 0, bat, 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 0, 0, bat, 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 0, bat, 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 0, bat, bat, bat. Listo. Bueno, guatzen ikusten, kasu bakoitzan, zer daukagun hemen irteeran hauek egiten dutenaren arabera. Venga, hasi gaitezen, hemen. Baldin badaukagu 0, 0, 0, 0, 0, 0, hemen izan behar dugu hemen 0, hemen 0, eta hemen 0, hau ere dago konektatu da 0, ikustazue, hau 0 dago konektatu da, beraz, hemen, lehendabiziko kombinazio horretan, 0, 0, 0, 0 daukagu. Zer egiten du deskodetzaile batek? Ba, aktibatzen du bere Q0 irtera 0ra jarrita eta guzti hauek batera daude. Horra egingo du marra bat, hau 0 eta bat. Eta zer egin behar du honek? Ba, ez dakit, ikusi dezagun. Hauek baldin badira 0, pues hau izan behar da A, 0 hemen, konektatuta dagoela, B, 0 hemen, eta C, 0 hemen. Orduen, honek egiten duena zer da? D0 sarreran duen informazioa hemen ipintzen du. Beraz, hemen 0 bat dugunez, F 0 izan behar da. Listo. Horra, ikusi dezakegu, kombinazio bakoitzan gertatzen denaren arabera. Goazen orain, urrengoarekin. 0, 0 bat. A0, B0, C bat. Ia, 0 hau ailegatzen da onutza, B onutza, C bat onutza, eta hau dago 0ra. Beraz, hau dago 0, 0 bat 0. Dala, bi. Orduen, deskodetzaile batek egiten duena da. Bigarren irteera, hau aktibatu 0an, eta batera, hau denak batera. Daude, bale. Aztertu ezagun orain, bueno, hau aktibatuta dago, enable horik 0 dago, beraz aktibatuta dago, funtzionatzen dago normal, ikusi ezagun orain, zer egiten duen multiplexoreak. Ia, 0 hau hemen daukagu, B 0a hemen, eta C dago la S batera hemen. 0 bat 0, dala bi, honek egiten duena da, D-bin dagona hemen ipini. Eta D-bi da justo 0 bakar hori, beraz berriz 0. Listo. Nik uste ja, ikusi dugunaren arabera, zuek jakingo zenuketela zer egin. Ez ni jarraituko dut, eta ulertzen baduzu, pues pasatuko duzu bideoa. 0 bat 0. 0 bat 0. Ja, 0 hau hemen, B bat hemen, 0 hori hemen, eta hau 0ra dagoela ez beti, 0 bat 0 0. Hoi da lau. Beraz, hau jartzen dut 0ra, eta guzti hau batera den. Zer egiten duenek, ja, honen 0a dago hemen, honen bata dago hemen, eta honen 0a hemen, hau dela, bat, 0, 0, berriz lau. Lau, orduen hemen dagona, hemen ipintzen du. Jarraitzen dugu, hemen dauden 0 bakarrak hemen ipintzen. Bueno, horra izango da. Goazen, konfirmatzen gauzak. Urrengoa, 0 bat bat, 0 bat bat, ia, 0 hau hemen. Eta bat hemen,
eta C denak, eta hau beti 0. Orduan, hau ze zenbaki da, hau da 6. Beraz, hau jartzen du 0ra, bestineko guzti hauek batera, holaxe, eta ikusi ezagun hau, 0 hau hemen, bat hau hemen, eta bat hau hemen. Bat 0, 6 berriz ze. Hau hemen da ona hemen, 0. Denak 0 atera berdinen, konfirmatu berko dugu, Jarraitu ezagun. Bat 0, 0. Bat 0 eta 0. Venga, bat hau hemen, 0 hau hemen, eta 0 hau hemen. Hau beti 0. Hau da, 8. 8. Pusone jartzen du hau 0an, hau bata, eta bestineko guzti hauek batera. Begiratzen zait, 0a dago hemen, baina ez dago konektatu nahi, inora. Guzti hauek bat izan behar dira. Beraz, axola gabe hemen zer daukagun, hemen bat izan behar dugu, zeren dena daude batera. Hala ere konfirmatu izagun, Hau dago bat, B dago 0, eta C dago 0a. Hau da 0, 0 bat. Ematen duela, hemen dagona, hoi dagoela batera. Orduan bat. Bale? Bueno, pixkat ezberdin atera da. Emaitza hau, konfirmatu itzagun orain, bestinekoak. Bat, 0 bat. Bueno, itxuitzazu, begira. A guzti hauetan, A dago batera. A dago batera, guzti hauetan. Horrek esan nahi du, hau egon behar dela batera, bestineko kombinazio guzti hauetan. Hau baldin badago batera, horrek esan nahi du, kombinazioak direla 8 baino altuagoak. Eta orduen, 10etik 15era baldin badira, denak egon behar dira batera, hauek ez direlako aktibatzen. Eta baldin badira, 8 bederatzi edo, aktibatu behar da edo hau, eta ez daude konektatuta inora. Beraz, kombinazio guzti hauentzat, hauek daude denak batera. Konfirmatu dezakezu, Konfirmatu dezakezu, konexioak eta gero orduan, hauek ere, honek ere egin behar duena da, edozein sarrerako balioa dagoela batera, hemen ipini, beraz, horregatik, zuzenean jarritzakegu hauek batera. Nahi duzu adibidez azkeneko bat egitea, bazpare, konfirmatzeko. Egin dezagun azkenekoa. Bat. Bat, bat, bat. Hau daukagu hemen, bat, 0. Hau da, 14. Ez da, 8 gehi lau, 12 gehi bi, 14. 14 jarriko zuen, hemengo 14a aktibatuta. Guzti hauek batera egon behar dira. Eta hemen izan behar dugu, bat, ipintzen duela hau hemen, bagoela batera, beraz, bat. Bale, konfirmatu dezakezue, egoera guztietan. Hola, txukunduko dut. Eta orduen, jazta, badokagu gure egia taula egin da, hori da eskatzen digutena. Bale, gero azkeneko hori ere egingo dugu. Hau, badago beste modu bat egiteko? Ez dakit eleganteago den, edo eta gauzako dut ulertzen direlako, edo erabili behar dugu bakoitzaren bere funtzio formula. Guk badakigu deskoretzaile batek egiten duena da, termino minimo guztiak eman hemen, bolutxoak baldin badaude alderaztu da, eta hanen formula ere badakigu kontrolen arabera. Orden, egin behar dudana da, atera formulak hauen arabera. Venga, A dago konektatu da hemen. A. B dago konektatu da hemen. B. Eta C dago konektatuta onutza. Bale, eta hau dago beti 0ra. Bale, lehendabiziko goza, zer ikusten dut nik hemen? Hemen daude termino minimo guztiak. Q0tik, Q bederatzira, lehendabiziko termino minimoa izan behar da orduan. A marra, B marra, C marra, eta 0 marra dala bat. Hau 0 dago. 0 marra, hau dela bat. Horrela jarriko dut. A marra, B marra, C marra. Q bat, ze termino minimo daukagu hemen? Pues izango zen 0, bat, izango zen A marra, B marra, C marra, bat, baina eske hau ez da inoiz batera jarri behar. Hau da, A0, 0 dagoenez beti, zenbaki bakoitiak, bat, 3, 5, 7, ez dira inoiz aktibatu behar hemen. Hemen ez dugu inoiz izan behar 0, 0, 0, bat lurrera dagoelako. Ez dugu inoiz izan behar 0, 0, bat, hau 0 dagoelako. Hau da, hauek ez dira inoiz aktibatu behar 0an. Beraz, beti egon behar dira, hau batera. Bakoitiak batera. Interesgarria. Bale. Bestalde hemen baukagu, hau dela A marra, B marra, C marra. Ja, Q2 da 0, 0, bat, 0. Hau da, daukagunean A marra, B marra, eta C. Hau da, 0, 0 bat, baina hau 0 denez azkeniko hau da B, 0, 0 bat, 0. A marra, B marra, termino daukagu hemen, hauen arabera. Iskat pentsatuta honek egiten dunaren arabera. Q4. Q4 aktibatzen da, hemen daukagunean 0, bat, 0, 0. Hau da, 0, bat,
0, eta 0 badaukagu, beraz dugu jartzen. A marra, B, C marra. Termino hori daukagu men. Q6 da 0, bat, 0. Hau da, daukagunean 0, B, C, eta 0 daukagu, hoitxe daukaguna. Eta hauek ez dira inoz gertatzen, beraz, termino ditugu hemen, hauen arabera. 0, edo 0, bat, dala bi, 0 nekin, edo 0, bat, 0, dala 0, bat, 0, izan behar dala lau. Hoixe, daukagula 0 horrekin, eta hemen 6. 0, bat, 0, daukagula hemen. Termino ditugu. Eta horrein, zergatik ez dugu inpuntzen honen formula osoa. Ia, F, multiplexore batean, formula osoa jarri behar dute, pixkat gana izango dut, da, izan behar da, hauek 0 direnean, eta hemen zeintzuk ditugu, ia, hau da A, konektatuta A, hau da B, eta hau da C. Orden, kontrolak direnean 0, 0, 0, orden honetan, kontrolak direnean 0, 0, 0, multiplexoreak ematen du bere irteeran, hemen dagona. Eta hemen zer daukagu? Pues hori. Kieto. Bolotxoak ditugu hemen, beraz hemen marra daukagu. Guztietan marra daukagu. Marra. Venga, jarriko dut. Zer termino daukagu? Pues A marra, B marra, C marra, alderaztuta. Kendu behar dut, parentesia. Holaxin. Edo, kontrolak, multiplexoaren kontrolak direnean 0, 0, bat, honek eman behar du, bat, hemen dagona, bat, Q bat, bale, edo, kontrolak direnean B, C, A, orden horretan, 0, bat, 0, hau dela bi, 0, 0, bat, bi, eman behar du, hemen dagona, amarra, B marra, C, amarra, B marra, C, hau pixka rollo da, baina, jarretu ezagun, elegante da. Edo, den, hau da, 0 bat 0 orain, kontrolak direnean 0 bat, iru, honek jarri behar du, hemen dagona, dala bat. Edo, kontrolak direnean bat 0, 0, lau, jarri behar du, lauan dagona, dala A marra, B, C marra. A marra, B, C marra alderaztuta, edo, direnean kontrolak bat 0 bat, hau da, bost, eman behar du bat. Edo, kontrolak direnean 6, dala, bat 0, kontrolak direnean 6, eman behar du hau. Amarra BC, amarra BC, marra horrekin, edo, kontrolak direnean zazpi, BCA, eman behar du, hemen dagona dala bat. Listo, hau da F funtzioa. Atera dugu egia taula, kombinazio bakoitza probatzen, eta horrein atera dugu funtzio osoa, hauen funtzionalitatea ulertuz, edota funtzioa jakinez. Horregatik ere garrantzitsua da, ariketetan, jakitea zer egiten duen, ze funtzioak ematen duten, ze egitaula ditugun. Orden, hasi dugu pixkat simplifikatzen, egin dezagun Morgan hemen. Ja, venga. Badirudi hau lan geixo dela, baina eleganteago da. Ez da, formula oso atera dugu. Ja, egin dezagun Morgan hemen. Hori bihurtzen da gehi B, gehi C. Morgan, zatitu behar dugu hemen marra izan behar dugu. Marra, badoaztela. Gehi B marra C marra A, gehi B marra C A marra, eta Morganekin daukagu A marra, gehi B marra, gehi C marra, orduan hauek badoazte, gehi B marra C A, gehi B C, horaxe, B C marra A marra, bider, hemen A marra, gehi B marra, gehi C marra, orduan hauek badoazte, gehi B C marra A, gehi dala hau, gehi B C A marra, hau bider Morgan hau, A marra, gehi B gehi C, gehi B C A. Zer malana. Ia, egin ditzagun orain biderketa hauek. Ia, begira. Hemen daukagu, hau, bider hau. Venga, hau, bider hau egiten badugu, A marra bidera badoa. Osake, hau fuera. Hau egiten badugu, B marra bider B, zen, hau bi marra joan dira, fuera. B marra bider B da 0, beraz, terminau fuera. Eta hau egiten badugu, hau bider C marra eta bider C, hori fuera. Terminau 0, desagertzen da. Oden geratu berzaigu hau, B marra C marra A,
Goazen hau ikustea. Ia, hau bidertzen badegu honekin, A marra bidera, joan behar zaigu. B marra bider B, joan behar zaigu. Eta hemen C marrarekin ere bai. Termino, desagertzen zaigu. Fuera. Hau, gehi, B marra, C, A. Vale. Gehi. Egin dezagun hau. Hau bidera hau, A marra bidera, fuera. B, bider B marra, fuera. Eta C marra zerekin, fuera ere bai. Hau, termino, fuera. Joaten da. Osa, badoazte hau, hau, hau. Eta hori nahi jarri behar dut. B, C marra A, gehi, hau, ia. A marra, arekin, fuera. B, berekin, B, C izango genuke. Eta C ere bai, orduan dago daukagu, bai, A marra, bider B, bider C, gehi A marra, bider B, bider C, ez ba? Hauek berdinak izango ziren. Itxoin eut, morgan hau ondo egin dut. Gaizki egin dut. Geldo, banengon ba. Ez que uste denak joaten direla. Begiratzen morgan hau gaizki egin dut, zan hau ez ba? Da, marra, B eta C. Orduen berriz B honekin joaten da, eta C honekin ere bai. Bale, gogoratu dut emaitza horra neukala. Beraz aurre joaten da, eta geratzen da B, C, A. Hau, ordenatzen badut, ja, jarri behar dut, zenbaki txikiena uste dut dela A, B marra C, marra, izango zala, txokito. B marra C marra, gehi A, B marra C, gehi A, B, C marra, gehi A, B, C. Geratzen dira termino hauek. Listo. Eta hau ezin da gehiago simplifikatu. Uste dut hemen daude termino minimo guztiak. Eta hau sartzen baldin badegu gure egiataulan ze ateratzen dago. Begiratzazue, hau da. Funtzio hau izan behar da bat, hau denean bat 0, denean lau. Bat 0, denean lau, hementxe dagoela. Bat. Hau izan behar da bat, denean bat 0, bost. Bat 0, dala bost, batera. Eta hau izan behar da bat denean 6, hementxe, eta hau izan behar da, listo. Ordene, funtzioa atera dugu, F funtzioa atera dugu, hemendik atera dugu bere egiataula, eta hau izango zen. Bale, kasu honetan, erraxago gertatu da, kombinazio guztiak ikustea. Baina posible da, lau sarrerekin edo eta hau komplexoago baldin bada, hau eleganteago izatea. Ados, bigarren atala, eskatzen digute, hau lau sarrerako multiplexore batekin egitea. Lau sarrerako multiplexore bat, da multiplexore batek dituela lau sarrera, bat, bi, hiru, eta lau, bera, nahi bol jarriko diot. Hau zerora, eta bi kontrol. C bat, C0, eta hemen S2, S0, S bat, S2, S2, eta irtera bakarra, Y-koa. Mux. Multiplexorea, eta hemen Y-koa. Nola konfiguratu, hiru aldagaiko egiataula bat egitea, bi kontroleko multiplexore batekin. Ba, binaka hartuta, egiataulan gauzak, horrelaxe, binaka hartuta, aldagai simplena edo garrantzi gutxiena dena utzi aparte, eta hauek konektatu hemen, A eta B. Eta gero, binaka ikusi zer daukagun sarrera bakoitzen. Hauek 0 eta 0 direnean, honek ipintzen du hemen dagona hemen. 0 direnean, 0 bat behar du hemen, beraz hau 0ra jartzen badut, kombinazio guzti hauetan 0 eman behar digu. Ja, bete ditugu hauek. Berriz 0 eta bat direnean, hemen dagona jarri behar du hemen. Eta 0 eta bat direnean, behar dugu 0, jarritzen dugu 0. Vale. Bat 0 direnean, bat behar dugu. Bat. Eta bat direnean, bat. Beraz, horrelaxe konfiguratuko genuke multiplexore bat, lau sarrerako edo bi kontroleko multiplexore bat, egia taula egiteko, ikizaztu, zirkuito txonek egiten du, honen berdina. Ados. Ariketa xelebrea, baina elegante, pentsatzekoa. Ados, aurrera.